Hiru ariketa hauetan, arrazionalizatzerakoan, izendatzailean agertzen den erroa ez da erro karratu bat. Aurreko ituretan erro karratuak izan dira eta erroaren buruaz, bere buruaz bidatu dugu, bai izendatzailea eta bai zenbakitzailea, erroa desagertarazteko, izendatzailean zegoen erroa desagertarazteko. Kasu honetan, ezin izango dugu egin hori. Zerbaitik, adibidez, 3 erro 5. Bider, 3 erro 5, geratzen da, 3 erro 5 berbi, eta erroa ez da desagertzen. Beraz, bere buruaz bidetzea ez da izango bidea. Lehen ere, beste modu baten azaldu beharko genuke gertatzen zen, eta da, bidertu behar dugu, beharrezkoa danarekin lortzeko errotzaileren barruan agertzen diren berdetzaile guztiak errotzaile bestekoak izaten. Hau da, erroa desagertarazteko modukoak. Orduan, lehenengo kasuan, 2 zati 3 erro 5, bidertu beharko genuke 5 ber bat daukagunez eta 5 ber 3 lortu nahi ditugunez, 5 ber 2 bidertu behar dugu. Behian eta bai goian. Holanik, izendatzailean erroa desagertzen da. Eta gertatzen da, hauxe da 3 erro 5 ber 3, eta hau da 5. Beraz, ez da, zati 5. Eta kasu honetan ja, ezin izango dugu simplifikatu gehiago. Horan izten dugu zatikia. Ja, erroa desagertu da izendatzailetik, beraz, arrazionalizazioa ondo eginda dago. Gainera, ezin da simplifikatu zatiki hori. Bigarrenean. Gogoratu, erroen ariketetan, gomendiagarria dela, oso nazita kasu honetan igual beharrezkoa izan, barruan agertzen diren zenbaki guztiak deskonposatuta agertzea. Eta ez badaut deskonposatuta, guk deskonposatu behar dugu. Derrigorrez, baina sarritan hori eginez prozesuak simplifikatu egiten dira. Nahiz eta kasu honetan ez simplifikatu eta ez bizkatu usatzen da portu bat, baina ez dugun ezer lortzen, eingo dugu. Orduan, entrenamendu moduan. 2, 3 erro eta 6 ber 2 izango da. 2 ber 2, bider 3 ber 2. Gogoratu 6 dela 2 bider 3, biderkaketa hori bider 2 eginez, 2 ber 2. Orduan, zenbateaz bidertu behar dugu errotik atara alizateko, bi hori, 2 ber 2 dagoen hori, kanporatzeko eta 3 ere kanporatzeko. 3 ailegatzeko faltatzen zaionarekin, hau da, 2 ber 1 eta 3 ber 1. Gogoratu, ber 1 horiek ez direla ipini behar. Nik ipini dut, zuek ikusteko 2 gehi 1 3 dala. Ontxe gorren got. Eta goian, bardin. Orain, hemen daukaguna, geratzen da, 3 erro, 2 ber 3, bider 3 ber 3, eta bai 2 eta bai 3 kanporatu aldugu eta geratzen da 2 ber 3. Horren ingo dugu. 3 eta 3 erro, 2 ber 3, zati. Hauze 2, hemen dagoena. Egaten bazarie, guk ez dugu bidetzen kanpoko bi honeaz. Bakarrik erroari begira jartzen gara eta erroa desagertarazteko behar dugunarekin bidertzen dugu. Eta geratzen da, errotik atara duguna, 2 bider 3. Orain, 3 hau goiko 3arekin simplifikatu aldugu. Eta nahi zenezker orain aldugu ipini. 3 erro, hemen, erro 6 edo erro 2 bider 3, berdin dio, zati 4. Eta azkena. Azken honetan, 2 zati 5 erro 81. Lehenengo, esan duguna. Barruan agertzen diren zenbakiak deskonposatu. 81, gogoratu dela, 3 ber 4. Eta orain,
bost errotik hiru berlaudi faltaten zaio, berbost egongo bazan, simplifikatuko genuke eta desagertuko zen erroa. Beraz, beste hiru bat. Beraz, hiru berbateaz bidezko genuke. Bost erro, ahaztu barik. Bost erro, hiru. Beraz, hemen dagoena, gogoratu geratzen dela, bost erro, hiru berbost, eta hau honea simplifikatuz geratzen dela hiru. Bale? Orduan, hemen daukagu. Bi, bider, bost erro hiru, zati hiru. Eta hemen, ezin dugu simplifikatu. Beraz, amaitutarik eta.